Esan beharrik ez dago, ikusten ari zarete, inguru zoragarri bat bizitatuko dugu jarraian. Ikustazue, harretaz, zeren aho zabalik geldituko zarete. Non gauden? Gipuzkoako bihotzean. Orantxe, hemengo arduradunak Ibanek zehaztuko digu. Iriarte Jauregiaren atarian gaude. Kaixo, Iban, egunon? Ongi etorriak. Ze moduz? Oso ondo, egoldiak da, zoragarri. Eguraldi zoragarria eta inguru ere zoragarria. Kontatu idazu, Jauregi berritu bada hau. Bai, hau 17. mendeko jauregia zen, bertan bertako biztanleak bizitzen eta abar, eta gure familiko ondarea izan zen gero 20. mende bukaeran, eta familia bezala erabaki genuen olako ondare bat aurrera ateratzeko eta etekina izateko modu interesgarriena hotel bat egitea zela, eta osatu ginen. Naturaren erdian, lujua, kalitatea, eta lasaitasuna. Ez da ezertxo entzuten? Ezertxo ere... Txoritxoren bat. Ezertxo ere hori gauza asko dira. Hemen isiltasunik ez dago, ez zaratarik ez dago, baina isiltasunik ere ez. Eta non gaude, Iban, zuk azalduko zu? Bidegoianen gaude, Bidegoian Goiatz eta Bidani arteko sortutako herri bat da, eta gu orain zehazki Bidanian gaude, Bidania bertan dagoen herri txiki hau da, guztira Bidegoianen 400 biztanle gera. Eta, danak ezagutzen geran herri txiki horietakoa da. Dituzuen bezeroen artean batzuk ikusten ditugu gozaltzen, goiz parte honetan. Atzerritarrak, euskaldunak, estatukoak... Danetatik. Geroz eta denboraldi udaberriatik udazkenera atzerritar asko dator, zorionez gainera, atzerritar asko, eta negu horrian eta gehiago estatu mailakoak eta gertukoak ere bai. Irrikitan nago, barrua ikusteko, zure baimenarekin... Noski. Bizka saltzeatu genezake? Bai. Zatozte. Iriarte Jauregia barrotik ikustera. Iban, nik abizatzen dizut, kotila xamar nator gaurkoan, Eta begiak zabal-zabalik, hau da sarrera, somatzen da janden bizkat freskotasuna, arrisko horma hauek mantentzen dute. Zugarria da nola hotza datorrenean, 4-5 egunetan oain ikusten dion, eta udan, behin beroa sartuta ere sartzen da, baina fresko duten da bai. Heltzen diozuenian hotela bihurtzeari, nola erabakitzen duzue? Kalitatezko, lujuzko, hotel ezberdin bat egite horri? Lehenengo egin behar zen nun gaude zer daukagun erramienta bezala. Ez hori esan lehenengo hausnarketa. Eta hausnarketa horretatik gero ere ikusi genuen zezkintza zegoen inguruan eta zer egin altzan hemen. Eta zemat logela duzu, zemat kiende egon daiteke hotelean? 19 logela eta orduan 18 pertsona. Erakutsiko dizuet, hemen daukagu, abiapzu goitut, hemen daukagu, egon gela bat edo sala bat. Liburutegi asmokoa, baina batez ere da gaueko giroak eta arratzaldeko giroak eta neguko giroak lantzeko. Hemen daukagu jangela, egiten ditugula hori, gosariak eta afariak. Baita ere jatetxe bat lantzeko proiektua badegu, udazken aldera, baina oraingoz bazkariak eta afariak egiten ditugu hemen. Hemen lehen esaten genuenea, batzuk gozaltzen aprobetxatzen ari dira. Hori da, kanpoko giroak, beti giro azkenean etxea handia da eta nahiz eta jende asko egon oso ondo asimilatzen du jendea eta beti giro oso lasai gaude. Hau etxekoa izango da, hau da bezeroak ez dituzu hemen lanean jarriko edo zer, Iban? Oaingoz ez. Hotel honetara jendea ez dator toki lasai baten egun batzu pasatzea, anti-estres terapia bat izatea, ez datoz guztiz turismo egitera. Hemen mugitzen dira Donostira, mugitzen dira Bilbora. Donostira, Bilbora, Goierrira, Urolara, Getarira, Iparraldera, Nafarrora. Guazen barrura orduan. Kartel hau oparitu digute edo eskeni digute edo eman digute, TripAdvisor webgunean, estatu mailan, balorazio aldetik 6. hotela bezala kontsideratzen gaituelako. Hori 3 urtetan lortzea, guretzadia da, ez dakit. Esango nuke gehien bat, hau igual modernoena da. Zabala. Eredugarriena da, baina bai. Besteren bat ikusteko aukera bai? Noski. Guazen ba. Guriko zizu dara baten bat. Oso gustokoa dugu hau, guretzat oso eredugarri da egin nahi genuena, ez? Gela honetara
Dekorazioak guk egin dugu, emazteak eta biok. Aha. Eta gela honetara sartu eta segiduan ikusten genuen, kamarak hartu du nik ez ere esan gabe, ez? Bai, horra junda, bai, ez que... Orduan... Atentzioa ditzen du. Oain dela 2 urte, iriki genuen lehenengo urtean, japondiar batzuk, bikote bat, etorri zian hemengo Bartolome jaietara. Bueno, ez, etorri zian hotelera. Eta Bartolome jaie ziren, ikusi zuten, herri kirolak ikusi zituzten gabeko romeria, baina benetakoa. Euskal Herria tarrazko ezagutzen. Bai, herri txikitako... Romeri, benetazkoa eta tal, urte bat berandugo hemen ziren berriz, Japonetik. Hartzakori. Oea, erosoa izango da. Egin dezaket, salto del tigre eta horrelako ikez, baina... Bateak izten dira eta barruan... Ze gozada! Bueno, hementxe utziko dugu gaurkoa, Hamentik gelditzen ere Iriarte Jauregia. Zer erosoa, ama! Lanean jarraitu beharko dugu pixkat. Guazen, Iban. Bueno, ezberdintasunak ikusten dugu. Bai, claro. Koloreak. Hori da, oe errioxar baten dosela. Bai? Bai. Ondo zagozu. Eskerrik asko, Iban. Primera, mila esker, ondo segi. Agur.